Gizarteak askotan pentsatzen du horrelako ekintzetan ibiltzen garen jendea ez dugula bizitza maite, ez? Da guztiz kontrakoa. Azkenean horrelako bizitza bilatzen dugu, horren atzetikoaz, azkenean Iker esan duen bezala bizitzeko motorea dalako. Azkenean bizirik sentitzen zara horrelako aktibidadeak egiten. Gero baita ere, nahiz ez dago mendizari bat ere ez, nahi duena mendia gelditu, ez? Azkenean jende guztia bizi nahi du. Baina egia da, gizarteak esatzen digula inmortala garela, eta azkenean, adibidez, gauza materialak erosten, inmortaltasun hori lortzeko bidea izan daitekela, azkenean ikusten badezu nola mugitzen garen, ematen du kotxe hobeagoa izanez, esan urte batzuetan, eta guztiakiko gara. Hau da azkenengo erantzuna.